Batz oindala 60 urte jaiso zan kooperatiba bada, Arratia mailan Igorren konkretuki jaio zan kooperatiba. Momentu honetan 11 planta produktiba dekoguz, nazioarteko enpresa bat da, eta guztire 1300 bat pertsonak lan egiten dugu berton. Mugikortasunera orientatute gauz, betibe diseinu eta fabrikazioan ezaugarri berezi modure ergonomikoki segurtasun mailan eta aligeramentu ezaugarriekaz lan egiten dugu, gero produktu bat fabrikatu ahal izeteko, beren diseinutik hasite. Automozio mailan edo mugikortasun mailan bezeroak internazionalak izaten dire, atzerritarrak izaten dire, eta beraiekaz erabiltzen dugun hizkuntza esan digun, euren hizkuntza ama izaten dela edo alegintzen gara beraien hizkuntza ama izaten. Naiz eta eure konstiente izen bebai gu euskaldune garela, Euskal Herrizen kokatzen garela, eta egunerokotasunien edo konfidantza bat dagoenien ja, gure agurrek euskeraz izaten dizela askotan. Hornitzaien kasuen adibidez, bai adosten dugu egunerokotasunetik aparte bai euskeraz berba egiteana. Aukera moten jakie jakinde euskaldune garela, Euskal Herrizen kokatzen garela, euskeraz aritzeko, euskeraz lan egiteko, eta elkarlan bat egoteko gure hizkuntzan. Hizkuntza politika Igorren kooperatiban elebidune da, euskeraz eta gaztelania erabiltzen dugu. Argitaratzen dugu zen komunikazio ofizialak, bai e-mail bitartez edo tabloien bitartez elebidunetan izaten da. Harrera plan bat dekogu, zehaztute dekogu harrera plan bat, beti egon da harrera plan bat. Beti amoldetan gara datorren pertsonan hizkuntzara, adibidez, hautaketa prozesuen ezagutzen dugun pertsona bada, lehenengo egunien dator, eta beren lehenengo esperientzi modure, giza baliabideetako teknikariekaz batzen da. Bertan galdetzeiako, ia ze hizkuntzatan berba ingure daben, euskeraz badan harrera plana euskeraratuta dekogu, agurra gure zuzendari orokorra nabe bai euskeraz da, eta gero naiz eta aurkezpena edo prozedimentu erderaz gaur egunukin, guk teknikarizok euskeraz berba hitzen dutzugu sartzen den pertsona horreri. Giza baliabideetako teknikarizok garo dano dakigu euskeraz, eta lehenengoa beti da euskerara tiretzera. Harrera planien bebai aurkezten jako pertsonieri hizkuntza politika dekogune, euskera zelan bultzatzen dugun ikastaroan bitartez, gure dabenak ikesi aukeri dekolako ikesteko, eta trebakuntza plan bat eitzen dugunin urtekoa edo 2 urtetakoa, bertan bebai analizi bat egiten dugu jakiteko hor ikastaro horrek euskeraz emon aldiren edo ez. Dekogu zen erraminta, intranet, langinen txokoak eta guztiak euskeraz bebai dekoguz, hiru hizkuntzetan dekoguz, ingelesez, gazteleraz eta euskeraz. Aukera dekogu edozein langilek euskerako klasitan parte hartzeko eta bultzatzeko hizkuntza mailan bebai gaitasunek handitzen joateko edo hobetzen joateko. Estandarrak garrantzitsue dire, baina beti gero norberan identidadera aterrizo, ustek izan esan. Norberan enpresako realitatera adaptetan badugu zen. Segaitzik, enpresa bakotzak ezaugarri ezberdin edekoz, behar izen ezberdinek, eta hori lantzeana estandar batetik aterrizetiena oso ondo dau. Baina beti kriterizu igual komun batzu mantentzeana, ondo gongo litzeke, danontzako bai jakitzeko zertan datzan harrera plan batek. Harrera planetik aparte, komunikazio politika bat dekogula. Orden, hori ondala 20 urte sortu zen, eta horregaz batera euskerako komunikazio politikia sortu zen bebai. Horren geroztik lantzen gabiz komunikazio politika modure. Euskara batzorde bat dekogu berton bebai, eta hor zentzuen euskeraz ikesten, irakurten eta idazten bultzada bat emoten dugu edo hori plus bat eskaintzen dugu. Harrera plan, gaur egunien dekogun harrera plana gu garatunikoa da. Talde modura garatunikoa, bai Igorrentzako eta bai beste planta guztizentzako edo filial guztizentzako. Orduen,
beste erraminta modure gu garatunik oso zer da, gu gure duguzen ezaugarrizekaz eta beharrezkoak ikusten duguzenakaz, eta gu gure izen dugun hizkuntzatan, edo hizkuntza politikak marketan duzgun hizkuntzatan. Jarreriei irekize da langile barrizen ganako igual gizau zuzentzen badugun, eurek datozenien, eurek komodo sentiarazteko edo helburu eurek komodo sentiaraztiena da, eurek dominetan daben hizkuntzan eitzen dutxegu harrera bat, eta alegintzen garen harrera mota da pertsonaz pertsonakoa izetina hurbilekoa. Gure ustetan oso baliagarri da, bai harrera planetik gain, euskaraz jorratzen arlo guztizetan. Eta horretarako bai, gure kasuan adibidez Arratia mailan sortu den Errota Fundazioagaz lan egiten dugu edo parte gara, eta eurekaz batera euskara politikan edo euskara politikan esan digun dinamizatzaile gara. Zertan datza, euskara bultzatxena bertoko udalerrizetan, eskolatan, enpresatan eta azken baten euskararen sustapena topetiena. Urratz garrantzitsuenetariko bat uste dut dela egunerokotasunera bultzatzeana euskara. Nahi dut esan, adibidez, agurrak, eguneroko agurrak euskaraz izateana, gitxitatik hasi eta apurken gehizaura aiege arte. Eta normaltasun bat, nire ustetan, helburu izen behar dena da, normaltasun batera iristiena euskeriegaz. Ez izetiena zozer beharrezkoa, izetiena egunerokotasunen naturalidade bategaz alizetiena landu hizkuntzia.